Eta gurekin da era berean, arratsalde parteko finaleko beste txapelduna. Jokin Altuna, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez dira hartuko, baina zorionak zuri ere. Bai, eskerrik asko. Ez dira hartuko diot, txapelik gabe geratu zarelako gaur, eta manaldian zehar eta hemen ere esan dugu, gaur bi txapel behar genituen. Bueno, holaxe izatea, askotan bata dakarra ateatzea txapeldun da, bueno. Gehore batzutan aztu jezaizu indezun partide, buru neukitzezu iso, txapeldun ateatzean edo ez, eta bueno, pena bada, ez. Nik uste bukaerako tanto horrekin buelta batzuk emago ezkiotela, baina bueno. Ez da, mine desente dauket, baina baitare arron hau. Dena mandetelako, eta bueno, beha zorindu besteik ez da. Haze tratu hartu duzuen, ikalagarri gozatu dugu guk, eta zuek ikalagarrizko tratu hartu. Eta behar bada, damutuko zara azkeneko tantorekin, baina bestelakoan jokin ikalagarri izan da. Bueno, azken finen, bukaerako tantokin gehatzea, baina final baten, parti guztitan tanto asko jokatzei eta nik uste, zatik ahondala partidue, lehenengo zatin, beha gehiago mutxinei, askoz gehiago mutxinei, nik beha baino eta nik uste hor nahi horre fatura pasaitela. Gero, amabiko deskansa ondo etorri zait, ja kantxan ezkerrakin mine egin hasi naiz, leku hartzen hasi naiz, eta askoz mine egin jot horrez, baina esan dutena, nik uste lehenengo zatiko tram horre pixu esente aukila partidu. Ezkerra epatu duzu, eta manaldian zehar aritu gara, eskudi hando jokin, bere euneko unean alegia edo izan du, zalantzaren bat edo beste izan duzu edo berotan emasartu edo... Arazotxok partidunak zartenak eukitzen jau da, ez dut horrekin insistitu nahi, behar irabazi du, nire irabazteten netzai gustatzen aurkari aitzakik edo ateatzea eta gehiago izan da, zorion du besteik ez dau, eta gozatu zara, behak merezi du, langile aparta da, belotari ikaragarri, eta bueno, beste baten izango da. Eta bestela, sasoiz, fizikoki, alako partida jokatzeko euneko unean behar da, eta alazineten dia, baina hor behar bada Joseba Zertxoba goitik edo, azken finean, aurretik ere esaten genuen, detailetan joango da finala, eta detailetan joan da, baina ez dakit ondorek arbirik ateratzea badakoen hortik. Esan dut, nire ustez lehenengo zatin behar gaindu, eta azkenen aintzezunen beste ikosta jezaio, nahi gutxitan betetzen nahi beste lehenengo zatin bezala eta esan detenagatik ez, nik ez nun muitzen, bolea jartzen ditzen gehiagi, ezkerrakin ez nun muitzen, eta Josua ez batzu muitzen oso zaira, joku zuzen hortan behar mineikea ez, da orduan behar nagusi izan joku hortan, nago bigarren zatin ezkerrakin ere ustez min gehiago egiten nahi naiz, da ja hor behar gehiago nekatua, baina esan detena, ez dut uste iruditzen zait detaile eta jundala partidue, eta bueno, zorion du besteik ez dago ja. Eta ala ere, Jokin, zazpigarren finala jarraian, 3 txapel, datuak hor daude, txapelak hor daude, eta irudiak ere badituko eskaintzeko, orain beroan ez dituzu hartuko, baina esan edudana da, ikaragarrezko bidea egiten ari zarela, 26 urterekin, eta orain arteak ere hor daudela. Bai, hori ez da estudiar da bakoitzak ez du azten ez, baina beti zetet bizizean momentukokin, da gaur hemengo pena ez dit inorken duko ez, baina guztua jongo naiz nire launekin, familiekin afaltzea, azken finen momentu hoke baloratu behar die, oain gehiago baloratzea juden baino, eta baldu indet, baina esatetena. Beha merezi izan du, eta zoriondu besteik ez dauket, azken finen kirola hola da, momentu politik da gorrak bizitzea tokatzea, gaur hortan alaxe izan da, baina bihar une altxako eta hurrengo txapelketa prestatu zegarritzen. Jokin, eta gustatu zaigu amaierako besarka da. Alegia esan ez bezala, onaino iritsi gara, batek irabazi batzuen da zorionak, baina zorionak bio ikasi. Alegia, besarkatzeko indarik ere zen izango, puntu horretan, baina gustatu zaigu, kirolegez eta ondo. Nik uste hortxe minutu bat gehatzeko, hainbesteko muti izan da, behakin minutu bat gehatzea baina eukela nekauta neon. Baina, nik uste kompetitibidea handia keula, bio partidu garrantzitzu asko jokatzen keula. Eta eskotan horietan tensio eta baina beti okidu berrelaziona eta esatetena, bere kontrako partidutatik beti asko ikasi, oso horkari izagi denetzako, denantzako, pelotari kerri delako. Baina nire bai behantzako eta hurrengon, berriz etokatzean, firmatuko nuko urten berriz hemen egotea biok eta denen bat atoriko gara, ala balin bada. 7 final jarrai horretan horrek ikusitzea, lehenengo final horretatik oingo finaletara ikusi basun aldaketarik zugan, edo oso zer aldatu ba osun, edo... Bai, iruditzen zait, gauzek relatibizatzeko garaien, azken finen 20 urtekin oain bai dena oso fuerte bizitzet, pelota asko gustatu zait, baina
ez nahi zain gora beratxo emozionalki, 20 urtekin asko emozionatzen ditzen, igual geho galdutako asko kotatzen ditzaten buelta matea, eta bueno, guain bentsat pixkat ikasi nau, ikusitelako lan hain ez da ilusioa jarriz, emaitzak iritsitxegiela. Gaur kontan ezin izan dut irabazi, baina bakit berriz esaiatuz eukiko zutela aukerak, da hortantxe jarrikot nire empeño guzti eta dena emango hortako. Jokin, zaude momentu bat, txapeldun izan ala ez, zure ingurukoak argazki bat harteko orain ere zerbait esana izan dutelako. Hau guztalek ze argazki, politia, Zenbat uste dauzkan honek, Jokin, txiki eguala, saskie, oparetxo. Lau urte, holako bat edukuzki gorrez. Artzen bat ezai gorre, ze ilusio dauken, erregaloa, aso zuren, Hor ikustek saskie beha baina ondigoa dela hori diken. Bai. Baina halan intentzio ikuste zaiok, pelota eta saskie, nola hartzeko posture. Fotoia juteko gogo, bitzo gorre, hartu hor duko. Baina, honei, Jokin, gaur ez da suerteik izan da galtzea. Tokatu zaizu, baina, segi lanean eta animo, da ez buru imakurtu. Venga, haupa Jokin. Apa Jokin, venga, lasai hartu. Ez bazakio, beti kompetitibo ez, eta beti irabaztea gustatzen zaik. Baina, galtzen jakin inbarrazuak, eta holaxe jarraitze bali lanen, etorreko ituk berriz, aukera txapela irabazteko, eta venga, animo eta segi holaxe. Altunatarrak, Garekoitz eta Emanol Osabak, remontistak, eta, unean eta txarrean, noski, nola ba, etxekoak beti hor. Bai, alaxe eta, ni gogatzen naiz, beak inasi nintzen, behai finaletan da ibiltzen ziren, da, nik gogatzen naiz beha galtzen zuen zepen hartzen nun, da, seguro beak gaur... Horain eurak izango dute. Gaur beak eukiko gue, igual nik baino ondigoa, ez dakite, baino, azken pinean holaxe da, beak ikasi nun ez, kirola nola dan, da, halaxe da guain, esperot, lasai, afaltzea behiekin da guztua. Jokin, gehiago ere bai, zure ingurua zabala delako, gehiago ere akordatu dira zurekin, ikustitzako. Ikustezu, argazkie, netzako hau berezie da, ze txikitako argazkie da, baina ikustea. Urte asko pasaie, asko eta asko, baina gauzek ez die zer aldatu. Jokin finala jokatzen, ez dakitzen bat urte zuzkeno, asko ez. Eta ni berriz ikusten. Hainbeste urte pasata geho, guain diken berdin zeitze horrek, berez iritu zait, eta politik. Argazki aukeratut, eta bizukatatzen egun gaina, Aralarren dalako fardeluzeko iturrin, txikitatiken Aralarrea beti gurasokin asko jun izan du geha, eta orduan beti horitzapen politiko ikusi bertan, eta txikitatiken geroztikene askotan jutega mendi pase bat inez. Nik argazki aukeratu eta azkenian nik oso rekuerdo politia azkatelako, soziaden ikeite una faritaz, eta bat abestez, azkenian, harreman honak de bai, hola mantentzei alako ez, otordutan, da zea denez talako, lana edo gure egunerokotasuna, eta pixkat hortikan ateatze ganean, disfrutatze dulako, eta gehien bat horretik. Jokin, gure diskursoa ez asko aldatzen, irabazio galdu, zorionak, iten nahi eizen guztingatiken. Zorionak jok, jakin oso orgulloso gaudela zutaz. Eta gu beti ikin egongo gala, eutxiko jai! Apa Jokin! Aupa Jokin! Aupa Jokin hor, kuadriakoak edo inguruko lagunak eta arrebare bai, ez da tartean. Oie beti ondoan, Jokin? Bai, alaxe da, arreba, David, nire pixuki da, biok bizikea, eta urki ez, txikitatik 12 urteetan Tolosak unitzen ikastea, eta ni amezketatik, beha amasatik, da, esate dauket, behatanik, behakutsi geniela euskeraz pixka Tolosako launei, eta esan betianik oso erlazio ona dakeuta, guain bakit afaltzen ongoiela, eta niretzako oso jende garrantzitsue. Eta arrebare bai, nekan okerrezpa naiz, ez pentsa, kosta zaigu konbentzitzea, baina, ez da zalea, baina arrebare hor, Bai, arreba bai, Netzako arreba ejemplo handi da, ze behar oso kirolari da, gaino oso kompetitiba, txikitan pelotan oso nazan gaina eta biok ibiltze ginen. Eta gaur finala bukatutenen beha pixkat ikututa ikusit eta horretik epun naiz ez, behai besarkada bat ematea eta azken peinen oso pertsona garritu zenetzen. Eta hortxe dago, Rejustaren kontrakoan ere joan zinen, ikusi dugu lehenago bideoan eta gaur ere bai. Nahi izan duzut, eta Jori Arrebarekin, esan dago azuk ez da, hortxe zegolako ez da, ikututa edo penatuta, normal Arrebara noski.
Jokin, eskertu baino ez, zonean eta txarrean, gaur zu ere hemen, eta, bueno, amaitzen ari gara, besterik bada bota, eta, bueno, besterik ez dara, hasi dugun bezala amaitu behar dugu, alegia zorionak emanez, eta eskerrik asko. Vale, zuei, eskerrik asko.